tutorial honetan bideokanalei buruz, YouTubeko bideokanalei buruz hain zuzen hitz egingo dugu. Komeni da jakitea, YouTubeko erabiltzaile orok badugula dagoeneko YouTubeen kanal bat. Kanal horretan gure bideoak argitara ditzakegu edo besteen bideokanaletara arpidetzak egiteko aukera izango dugu. Nahikoa da YouTubeen kontu bat izatea edo Gmailen korreoan kontu bat izatearekin. Guk bigarren aukera honi erreparatuko diogu, besteen bideokanaletara arpidetzak egiteko aukerari. Zergatik eta zertarako izan beharko genuke bideokanal bat edo zertan izan liteke lagungarria bideokanal bat izatea, gure alorrean eguneratuta egoteko, beste irakasleen, ikasleen, beste erakundeen kanalen jarraipena egiteko, eta horrela modu honetara edukien kudeaketan urrats bat areago eman dezakegu. Hau da, ez gara gu ibiliko besteen argitalpenak noiz egin dituzten begiratzen, baizik haiek kanal horiek argitaratzen dutenean guri iritsiko zaizkigu argitaratutako bideoiek. Beraz, jarraipenak modu eroso eta antolatuan egiteko baliagarria izan liteke. Bideo tutorial honetan beraz, ondorengoa ikasiko dugu. YouTubeko bideokanaletara arpidetzak nola egiten diren eta arpidetza horiek nola kudeatzen diren. Ikas dezagun nola egiten diren arpidetzak. Horretarako lehenik eta behin gure YouTubeko kontura joango gara. Joan gaitezke korreotik zuzenean, aplikazioetara, eta hementxe edo driveetik ere, eta hementxe klikatuko genuke, edo zuzenean YouTubera joan gaitezke. Ziurtatuko dugu barruan gaudela, hau da gure erabiltzaile eta pasaitzarekin sartuko gara, eta bilaketak egiten hasiko gara kutsatxoan. Bertan, dozein unibertsitateren, erakunde, erabiltzaileren izena bilatuko dugu. Kasu honetan, gure unibertsitatearen izena ipinita ikusiko dugu kanal bat duela eta bertara arpidetza egin dezakegula. Hementxe klikatuz. Ados. Ikusten dugun bezala, arpidetuta gaude, arpidetza kentzeko hementxe egingo genuke klik berriz, eta dagoeneko kanala, arpidetza egindako kanala, gure menuan azaltzen da arpidetzen atalean. Nahi izan ezkero, arakatu kanalak atalaren bidez egin ditzakegu arpidetzak. Bertan YouTubeko onenak edo guretzat guri gomendatuak eta bar azalduko zaizkigu. Besterik gabe, gainean klik eginez egingo genuke arpidetza. Zenbat eta arpidetza gehiago egin, orduan guri gomendatutakoen atalean azalduko dira gure gustuekin edo gure arpidetzekin lotura handiagoa duten kanalak proposatuko dizkigu YouTubek. Naiz eta kanalaren izena ez jakin baldin badakigu TED hitzaldiak interesatzen zaizkigula, idazten az gaitezke kutsatxoan, TED Talks edo, eta ikusi bilaketen emaitzak. Kasu honetan, TED erabiltzaileak igo ditu eta ikusiko genuke TED erabiltzaile horiek zenbat bideo dituen eta arpidetza interesatuz gero, arpidetu egingo gara. Ikusten dugu hemen adibidez TED Talks Education dagoela beste aukera bat, bertara joanez ikusiko genuke, ia kanal bat dan edo bestelako erabiltzaileren batean bat den edo. Ez bagaude ziur interesatzen zaigun edo ez, azalpena irakurrita, erabakiko dugu arpidetu ala ez. Kasu honetan, arpidetza egingo dugu. Komeni da jakitea, YouTubek berak ere irakaslentzat baduela kanal bat, edo unibertsitate nagusienak ere bertan daudela Stanford, MIT, Berkeley, ia edo zein unibertsitate topatu ahal izango dugu YouTubeen kanal moduan. Guk youtube.com educationen ere arpidetza egingo dugu eta azkenik YouTube edun ere arpidetza egingo dugu. Ikusten dugun bezala, hementxe azalduko zaizkigu arpidetza egindako, arpidetutako kanal guztiak.
Behin arpidetza eginda ikusten baldin badugu bakarren bat ez dela kanal ofiziala edo ez dugula arpidetzarekin jarraitu nahi, besterik gabe klikatuz, arpidetza kenuko genuke. Kanal bat kudeatzea erraza da, horretarako, kanal horretan klikatuz, ikusiko ditugu aukera ezberdinak. Horri nagusia topatuko dugu, kargatutako bideoak eta abar. Bestela ere bideoak ikusteko aukera izango dugu, bideo guztiak, kargatutako bideoiek gustatu zaizkidanak eta abar. Eta erreproduzio zerrendak ikusteko aukera ere izango dugu. Hau da, kanal batean gordetzen ditugunean bideoak edo beste gordetzen dituztenean, posible da erreproduzio zerrendetan sailkatzea, jarraipena errazago izan dadin. Kasu horretan, education interesatuz gero, gorde dezakegu erreproduzio zerrenda hori. Honela, gure YouTubeko kanaletik jarraitu ahal izango dugu, zerrenda konkretu hori kanala jarraitzeaz gain. Zer gehiago? Topatuko ditugu erabiltzaile horrek dituen kanalak, kasu honetan pila bat ditu, TDak, guk orokorrak, gehi hezkuntzakoak jarraitzen ditugu, eta eztabaida ere ikus liteke, erabiltzaileek edo beste erabiltzaileek egin dituzten iruzkinak eta bar. Azkenik, kanalari buruzko informazio osoa edo mezua bidaltzeko aukera izango dugu. Amaitzeko azken aukera bat aipatuko dugu, eta da oharrak jasotzearena. Hemen klikatuz, ikusiko dugu TDen jakinarazpenak ikusi edo jaso nahi baldin baditugu, bidali kanal honetako jakinarazpen guztiak, hortxe klikateko dugu. Zerbait gehiago zehaztu nahi baldin badugu, zein motatako jakinarazpenak eta bar, hemendik kudeatuko dugu. Aukera ezberdinak daude, eta guk interesatzen zaizkigunak hautatuko ditugu. Gure unibertsitateko kanalera bueltatuz, ikusiko dugu gauza bera, hemen horri nagusia, hemen kargatutako bideo guztiak, eta hemen erreproduzio zerrendak. Horien artean, MU Telebista eta bar, liburutegikoak, eta hemen gure formazio pilulak. Beraz, gorde nahi izanez gero gure pilulen erreprodukzio zerrenda, gorderi emango genioke. Honela, gure YouTubeko kanalera sartzen garen bakoitzean, hementxe gure liburutegian azalduko dira gure erreproduzio zerrendak. Horien artean, pilula formatibo hauek. Bideo tutorial honetan, ondorengoa ikasi dugu. YouTubeko bideo kanaletara arpidetzak nola egiten diren, eta arpidetza horiek nola kudeatzen diren. Hauxe da guztia, espero dugu baliagarria izatea.